asmorik oberenak zuentzat, beste ezertan hasi baino lehen. Gauza bera Javi Arkarazorentzat. Javi, urte berrion. Urte berrion dan hori bai. Ondo hasi aldira kontuak. Edartu hasi diez, eta ber, ikusle danok eta danok egiten dune zoriontzu urte bat. Jakin izan dugu atzo hemen Bilboko Deportibon urtea bukatzeko bi partidu ikaragarri jokatu zirela, ikusleak oso gustora joan zirela, eta ea urte bukaeran izandako joko hori, ikusleen zirrara hori, hemendik aurrera ere behin baino gehiagotan errepikatzen den. Bai, alan izen zan, partidu bi urta bezan, oso politiek, nik aspaldizien ez dut ikusi horako mailako partidu erik, ze ikusi naben detailotxo batzuk egon ziren, jentie zutun itxaloka tantu amaitute gero, eta barrido kantxara etorrezanien pelotarize, barrido altzeut, etxaloka, osea, ikusgarri izen zan. Eta atzeneko partidu bilek izen ziren, haize telebizio ginune, haizeek esaben, banamanakuek esaben urten politi ez da, baina beste bilek oso ikusgarri urta ben, da berre, urti ondo hasten den. Buruzburuko norgehiagokan Inzausti eta Beldarrain izan ziren, gogoratu, eta hain zuzen ere Beldarrain orain kantxa gainean da. Beraz gaurko nere protagonista, Julen Beldarrain horeretakoa. Esan atzo, naiz eta berak zake guztiak zituen, iruditan duzuen gizonak, ez zuela partidu handia egin. Ez, ikusten zen oso urduri, nipentzetan aben, berak ezabeleukingo ez da, hori presinu hori berak ez da, kampioie, Intzausti izen zen, Oskar, eta zake guztize bera eukia bezan, da nik usten daben beste modu batera portoko sola ez da, baina gero ikusi zen partiduen bere lekutik kanpora, pelota bat esan ondo joten, sakin esan ondo ibili, eta derrepente entere binaren jau amaika eta dauzkun zen, da nik uste dut hor txapurtu zela ja partidu guztize. Gaur, bi partidu eskainiko dizkizuegu, bata urrezko palari dagokiona, oraintxe bertan jokatzen ari direna, eta bestea urrezko sisterari dagokiona, urrezko palari dagokiona, onoko pilotariok jokatzen ari direna, batetik Inigo Urkia eta Julen Beldarrain, eta bestetik Unda Lehena eta Jon Torre. Hau etxe dira protagonistak, markagailuan 8 eta 6, hori ez duelako, 8 eta 5, markatu, hori ez duelako eramateko aukerarik Beldarrainek, eta gero berriz, urrezko sisterari dagokionez, Etxaluz eta Goitia, Alberdi eta Kevinen aurka izango dira, esan bi bikote hauek bereien partidu denak irabazi dituztela, eta benetan asko espero da. Palari dagokionez, Urkiak eta Beldarrainek 45 eta 20 egurra eman zieten estreineko partiduan Inzausti eta Ibarrari. Gero berriz 45era iristirik ez zuten izan bigarren partidan, eta horrek esan nahi du 31an gelditu zirenez partidu bat irabazi eta beste bat galdua dutela. Txapelketa honetan 5 bikote ari dira elkarren aurka jokatzen. Urkiak eta Beldarrainek 33 eta 45 galdu zuten Iriondo eta Garridoren aurka, hori da, eta aldiz Undak eta Torrek 45 eta 31 hartu zituzten menpean Inzausti eta Ibarra. Horrek esan edu Inzaustik eta Ibarrak bi partidu jokatu eta biak galdu dituztela, eta aldiz gaur kantxan ditugun bikoteek aukera handiak dituztela final aurrekotan sartzeko. Sakean aldea eman diote Beldarraini, Beldarrainek 11 kuadrotik aterako du, eta Torrek 12tik, kuadro baten aldea ikaragarria da. Batipat kontutan izanik, Javi Arkarazo, Beldarrain sakatzailea dela. Bai, hor ikusten da, ez da, bentaji ez da, baina nik esango nuke, ontsi momentuen, ez da Beldarrain beren jokuen, eta horretik nik uste eta burtsu bat, bentaji dekola ez da.
ze beste bizi ikusten diez, bai Unda eta bai Torre, momentu honuen ondo da biz, Urkia bedartu da biz jokatzen, baina apurtxo bat kantxatik kanpora ikustutena beren jokuti da Julen Beldarrain. Daru ez ja hor ikusten da, ontxe 3-4 bostillo bete hartu ibili izan, bai sakien pelotien hartu pantasa pelotin ganien, eta espaldi baten ezin da pantau, estabil bera joko ondaz, eta horti dator beren utzeek eta ez da ondo ikusten bera kantxan ez. Hemen ere bolarak ikaragarriak izaten dira. Bai, da peloti hoxe da. Pilotaria ezinean azten denean. Errezkan partidu eskasak jokatzeko usantza izaten da. Eta aldiz, pilotaria ondo dagoenean, errezkan dozen erdia partidu irabazteko ez du arazorik izaten. Horixe da, hain zuzen ere, ikusi berdi duzun hori, Beldarrainen arma nagusia, zakeari indarra handia ematen dio, postura egokia du. Atzokoa ahaztu, atzoko porrota ahaztu eta urrezko pala torneoaren barruan sartu beharra dauka. Momentuz markagailuan orain arte partiduan beti atzetik izan dira Urkia eta Beldarrain, baina aldea hundirik gabe, orain 8 eta 9 erakusten du markagailuak. Unda eta Torre aurretik. Bai, da pelotari gorin bideu, pelotari eurek berak jakinen bideu, momentu txarrak egongo dizela onapu bai, eta hortipe sarriten ikesiten da, eta ikesin biuzu. Nola aldegin dion pilotakadak Zabalera Urkiari. Eta gogoratu, txapelketa honetan, bi bikote hauetaz gain, aipaturiko Inzaustik eta Ibarrak osatzen dutena, Iriondok eta Garridok osatutakoa, eta Zizkar, Bigarna, Daniel eta Garmak osatutako hirukotea direla parte hartzen. Bikote batek lehen fase honetan agur esango dio lehiaketari, eta beste lauren artean jokatuko dituzte final aurrekoak. Beraz hemen helburu bakarra dago, edo bi bata kanpora ez gelditzea, eta bestetik aldik eta goien gelditzea sailkapenean, gero lenda bizikoak laugarrenaren aurka jokatuko duelako, eta bigarrenak hirugarrenaren aurka. Bai, eta horreko iten da beuren artien beko iten diez, nik ez dut nahi fulanituen kontra jokatu, ondo da bil, eta beti kantxara beste presiño klase bat asurtetu zu. Gero inork ez du nahi jokatu Inzaustiren aurka, eta Inzaustik bi partidu jokatu ditu eta biak galdu ditu. Biak galdu duz. Baina nik ontsa esango nuko ontsa momentuen daz, irukoti edo jokatzen oso ondo, gatxada bere eure irabazti, Ikusiko, inok ez dugu esenko haren kontra jokatu, da finalea gaileu, arek... Bueno, Iriondok eta Garridok, 40 lotantu egin zizkieten, eta partidu irabazteko ere aukerarik izan zuten. Edarra zakea. Hori da, zakea. Tabi. Hortxe, zazpiren onduen. Zazpi inguruan, gainera pilotak bote altu xamarra egin du. Eta hori ez dago, eramaterik. Bai, hori bideu, Julen Beldarrainik, konfiantzia hartu zakiaz. Eta ia horti bera pelotin ganin asko betu pantoko da. Eta bukatuko duztantu ez betu hau. Amarna, partiduko estreineko berdinketa. Urkiak eramaterik ez, eta ez dakit bere pelota zen. Nahiko pasatutako iruditu zait, dena den seguruenik botea eginda oso atzean ere zartuko zen, eta agian hartu beharrekoa zen. Bai, Juleni pasen ikusten horre peloti horregoitik. 11:10. Partidua 45. Torrek atera du, nahiko bote kaskarra egin dio. Pilotak zaka egiterako orduan, eta luze atera du. Erki Unda, pilotak da polita. Biei gustatzen zaie, hauei ere aurrera pausua eman eta pilota astintzea. Bai, peloti topo egiten da baurrien, eta hori gustatzen da hemen, Ikusli hori gustatzen jaki, pelota ize topo dizela peloti horrien da hor. Emon ditzola.
Da horre bizok hori egiten dabe. Nik ustot urkiak egiten dugu eitxu barrez undapina hori nion. Urkia, pilote txapa gainean jarri du, eta eramaterik ez undak. Eta Armintzakoa kexu da. Norberak egiten duenean horrelakoa. Ez da hain arraroa, pentsatzen da, baina arerioak egiten duenean min hartzen da. Eta hori erdi ies egindakoa zen, ez da erabat ondo jotako pilotakada izan. 11-12. Eta zake egiteko oso era berezia du, Beldarrainek. Botea egin eta gero ia kantxa erdialdera joaten da, ia erdiraino. Baina gero golpe handia ematen dio pilotari, ikusi zuen nola egiten duen. Era bat berezia baita. Orain Bai, beren kostumbri hori izan, ez da, hortik eta erditik eta Begire. atendeu, baina nik atzoko partiduen eta konaben zabaltxutik gehiago. Bai, begira, era bat zeharkatzen du kantxa. Hori gainean da. Baita hori ere. Urkiak atzera, pilotakada handia, ikus dezagun errebotea, erreboteik bada eta kanpora hor zortea. Izan dute urdinek, pilotakada handia zelako Urkiarena. Itxik kanpora hortozo. Eta artekariak 1.000 ari dira oiukatzen, beraz 500.000 azpitik, eta esan pesetatan ari direla lanean. Galdetu diegu, ea zergaitik ez duten eurotan egin, eta beraien erantzuna ikusleak, puntoak, dirua jokatzen duen persona horrek, oraindik ez duela kontrolpean zenbat diru den 100 euro, edo 50 edo 40 edo kantatu beharrekoak, eta hemen dirua denez jokoan dagoena, oraindik behintzat erabaki dutela denbora pixka gehiago ematea, baina berdin da, hemendik 3 hilabetera problema bera izango dute, eta egunen batean eurotan ere hasi beharko dute. Bai, baina gero bastan dena, jentik kali nengo daia eurora, eta batien kanpizio bestien hartu, eta hau, ez da, baina hemen denpora epizarretzen etzi moten, 100 euro berro eta marran kontrata, zema da hori derrepende gatzen za, eta ez dakizu, zema diru zabizien jogatzen, da horretik iguel, astira-astiro nik ustot, bile betien jenti esartuko dala, ja. Halaxe da bai. Gainontzean, taberna eta gainontzeko guztiak eurotan ere izango dira, jakina. Bai, are behin biko dabe, bai. Eta begiren nola ateratzen duen Beldarrainek. Hor plan horretan ez duzue behar bada hain garbi ikusten. Baina era bat joaten da zabaletik erdialdera. Eta garbi dago, hori egokia dela berarentzat. Lehen aipatu dugun bezala, sakatzaile trebe eta fina baita errenterikoa. Eta agian hemendik ikusten baduzue, antzemango duzue noraino joaten den. Begira, nola joaten den beste puntaraino. Barrurekin dau. Barrura era bat bai. Amairuña. Pilota hori barruan da. Noraino Miguel Ángel, noraino edarraki. Hori da pilotakada hori. Hori da pilotakada gozoa. Beitu, Koldo, zelako pelotaiz eta bien intxarto zelan ikusten dan, Hori pelotazu nik ikusitia dukete, baina askotan, Julen Bernardi, Bai, bera ematen. eskerraz. Eskerraz goten da, konfiantza guztizaz. Da oin ezin da panteu behin. Dena den, gainera ere etorri zaio. Bai. Etzen pilota arraza, inondik inora ere. Eta beste askotan, konfiantza duenean, Julen Beldarrainek oso atzean dituen pilota hoiei, berak ematen die. Kolpe galanta. Eta konfiantza hartzeko bide bakarra dago. Partidoak irabazi. Partidoak irabazi eta sartu hori da. Turkia.
Unda, berriro ere, ederki jotako pilotaka izan da. Orain zabaldu eta tantoa nahi gabekoa. Baina tantoa. Eta Unda berak ere barkamena eskatu dio Urkiari. Eta horixe seinale ez dena izan propio egindakoa. Hor, itxura zatzera jo nahi zuen, baina hormabiko atera zaio. Unda. Javier Carazo bakoitzak bere gustoko piloteriak ditu eta bere gustoko posturak eta bere gustoko jarrerak, eta nik Undaren eskuineko kolpe hori uste dut primerakoa dela. Bai, eta gero ez, txako, kendu bir bape beren dekon eskerra ebe, eskerra bedeko, baina oso harine. Eskubian badu honek, dizdira pilotari honek. Oso indertzute, de nervio guztia zen motutzo. Egia da ere, lau bost, zeitantu behetik jartzen denean, azpitik jartzen denean, badakiela behera egiten ere, erabat behera egiten, baina honen pilotakadak brillo handia du. Jon Torre. Eta barrotik barrura, Urkiak eraman, Torre berriro ere bederatzi kuadrotik. Jonek erakusten dugu horre, beren veteran U6 edan, kantxan ondo kolokeute. Beti jarrita. Ba. Eskatu behar denean, lagunarekin hitz egin, ezker eskuinak ditu oso politak. Eta Beldarrainek ezin izan du eraman atzetik aurrera etorrita Jon Torrek eskerrez jarri dion pilota. Beldarrainek eta Urkiak uste dut orain honetan ez dutela elkarrondo hartu. Berandu xamar abiatu baita Beldarrain pilota horretara. Beldarrain. Undakuts, etzen da pilota txarra. Ez, pelota hona izan da, baina Zuzena. Ai ondo ikusi dau. Zuzen, zetorkion pilota Undari. Eta gure lankidek ez dute zalantza hundirik izango hori utsen artean zartzeko. Bai. 14:17. Anedotatxuek inoz eukinduaz nik horretara, pali, baiz estan be, inoz esan horreta ezi basu. Zelan hain harin etorri pelotie, joto zue pelotie, alboti leku gez, asko geze dute. Hola ez dutxuaz, Bai. Urkia, ederki jotako pilotaka da, eutxi ordea horri ere, Jon Torrek. Aukerragoa da. Hori da peloti topo horrien. Hori da. Eta hori meritu handikoa da, nola joan den pilotaren bila Inigo Urkia, hanka bizi-bizia ditu eta gero betik gora emanez pilotari erreboterako bidean jarri du. Eta hortxe daru, tantu biredeko partidu, ikusitxe zelan duen Beldarrain. Bera da, partidu apurtxo bat entzun egiten. Eskapo ditzo inguen. Amazortzi eta amabost. Baina hor ere erasoan arituta. Pilota hor txepa gainean jarri nahi zuen. Eta ez du bere helburua lortu. Zake luzia berriro ere. Behin eta berriz horretan txari da Jon Torre. 12. kuadrotik atera behar du. Kontuak hartu horiek direla 52 metro. Eta hemen 3 metro tardiren aldea. Zakean gaur Beldarrainek eta Torrek duten aldea, alde oso handia da. Ederra zake. Ederra benetan. Undakatzera bazterra dabil pilota hori eta horiek dira agian gaiztoenak. Zestaz sartu eta
gero bidaltzea zaila da, baina palaz Asko gehiago. askoz gehiago bai begira. Baina behitu, zelan estan sartzen, eskarra sartzeko peloti izin da. Eta Ez dakit oraindik eskerrez pilotari jo duen. Ez, bildurreko, nik ez da izaitik, baina Erne, kanpora. Listo, oraingoan ere Jon Torre pilotari ertetzen utzi dio. ontxe bideoa nik uste eta Julen Beldarrainek botilero bat, eta esan ditzula lasai jogatizu, eta jogatizu zeudakizun joku, beste da nahi itzi, venga. Enpresak ere esan beharko lioke lasai aritzeko, baina badakigu enpresa nola funtzionatzen duen. Enpresa pilotaria beti topera nahi du. Eta gainera txapelketa baten barruan gaude eta Gabon inguruko torneo hau oso garrantzitsua da bai enpresarentzat, bakatu, eta baita pilotari beraientzat ere. Undakartzerik ez, Torreri utzi behar, Torrek 10 kuadrotarritik. Urkia behartu du. Eta zeitanturen aldea markagailuan. Partiduak joera urdina du. Bai, nik uste bai etzapurtxo bat, eta usto diru ebe, euren alde urtzen duela hemen, Bai, parean zegoen, dirua urdin parean. Baina, hiru lautantu, lehen esaten duen, Sakien ondo asartetan badu Julen Beldarrainek, barrido, parejatu hilik partidu, Ero urkia pu bai, hau betxu zelago pelotazu jodu noin, Eta Jon Torreren kexua badakigu zein den. Pilotak eskerrorma ikutu du, eta ez da handik zentimetrorik ere atera. Esateko era bada jakina. Begira, hor, atera beharrean, begira nola egiten duen barrura. Oso kurioso izan da. 16-21. Urkia. Jon Torrek, eskerrez, nepai eraman. Beldarrain gainean, Erne. Eta hor sortea Beldarrainek alde izan du. Berak nahiko pelota txarra mandu bote hundia egin diolako. Eta hala ere, txapagainan jartzeko gauza izan da. Tanto egiteko. Hori esaten entzen legunien, Julen, ikesin bihuzu zelako zema denpora peloti saki iken duena, osea, boti iken duen artetik. Beren ahiletan dan artien, zema denpora moten duen da, hori ikesi bideo korrekitzen berak. Geldi goten da. Bai, postura aldatu behar da. Posturi aldatu inbidamen. Pilota kanpora joan zaio Beldarraini, 22-17. Hau ere etzen ba. Pilota gaiztoa. Baina era bat albora joan zaio. Bestela beti gora, edarki jotzen du pilota Beldarrainek. Orain honetan ordea ez du asmatu. Eta Jon Torre beste zerbaiten bila dabil. Horrelako detailetan ere igertzen da. Norden hemen esperientzia duna. Ikusi dugu apeloti apurtxoa bizi gehatuko zana eta sakin hiliken abin. Eta gero urkia berapu bai. Eta horretik egingo dabe, kanbizioen bihut, venga. Geure jokua sondoa biz. Eta tempora gehiago emon gutzo, Julenen pelotazu joten bat dugu, Jon Torrek joteko berak. Mila bosteuni. Pesetatan noski. Bestela, haze triskantza. Jon Torreren zake, urkia zai du, markagailuan bostanturen aldea. Amabi kuadroan bote egin, atera du. Ondo eskatu pilota Undari. Ondo agindu gero hartzeko. Urkia. Gaiztoa da.
Eistoa jarri dio Urkiak Eskarri nortxe. Torreri. Begira, nola eraman duen lehendabiziko Aion Torrek. Eta gero berriz, 6 kuadro paretik, pilota ondo gurutzatu. Hortxe, azken unean ezker pareta ikutu du eta hori eramaterik ez Jon Torrek. Eta okerrez banaiz, Beldarrainek eta lehengo pelota atera dute. Gainean. Unda. Edarki Urkia. Hori bai, pilotaka da dotorea. Ikuslek ere txaloz hartu dute Urkiaren pilotaka da. Bai, eta animo, ze ikusten dabe, apurtxo bat Julen Beldarrainek asartetan badausakiaz da, partidu hortxe darbi, Bai. Hirutanturen aldea, lan erdietara heltzear diren honetan. Ez da aldea. Eta hori behar du Beldarrainek, tanto batzuk aurretik jarri, animoak hartu. Eta garaipenekin batera etorreko da berriro ere lehengo kolpe dura eta konfiantza. Hau gaiztua du. Hogeite 3 eta 19. Hori ere ies egindako izan da, baina horre suerte izan du Undak eta pala partidutan sortearena inun baino gehiago aipatzen dugu, tanto asko izaten direlako bereziak, hain da zaila palarekin pilota kontrolatzea. Eta zelako ondo ikusten dara hemen barrez, Asko pentsatuko da behiguel erresa dala, ez da? Ze horrek errez egin da bezartien, baina ez da erresa ez. Eta horrengo ere sortea aipatu beharko dugu, Baina ondo jodo peloti, ondo itzo, baina urten itzo pali gero. Palak ies egin dio. Eta gero Undak heltzerik ez. Bigarren bote egin eta gero eraman du. Eraman nahi izan du. Eta erabat ies egin dio Palak. Urkiari hortxe. 20 eta 23. Puntu hau ere oso garrantzitsua da. Bi garaipen lortuta. Inzausti eta Ibarra egiten ari diren txapelketarekin. Ia segur zat jo daiteke final errokotan izatea. Eta horretxen bila gaurkoan bibikoteak. 21 eta 23. Baiz, amene ja ikusten du zein gehatuko dan kaldien. Bai, beste bi partidu jokatu behar dituzte. Bata gainea hain indartxu dabilen irukoteren aurka. Zaila da, oso zaila da, Inzaustik eta Ibarrak zailkapena lortzea. Baina bada espada, denek bigarren garaipen hori lortu nahi. Hogeita 4 eta 21. Eta horrein bikote bagoitza bere pilotarekin jokatzen ari da. Bizixiagoa dago, gorriek ateratzen dutena. Unda, oso polita pilotaka da hori ere. Bai. Indarra hundirik gabe, baina jarriz. Eta 25 eta 21. Arritmo egiten diz, baina barrio eskapo ditut Bai. Zetxarra den hori betik datorrenaren zat. Lautanturen aldea.
Pilota biurria jarri du frontizean. Ederki. Lehen oso antzeko bat egin du, partida zera-zeran. Urkiak, Ormabikoa egitea gauza bat da, eta izue pala honekin eta pilota honekin efektorik ematen ez bazaio, pilota kantxa erdi-erdian gelditzen dela. Beraz, eskumuturrarekin hor efektu eman behar zaio eta hori doktore egin du. Horrengoen ere. Zake darra, Bai. Aile egin da. Erresto ere gutxi izan da, baita hori ere Jon Torrek. Undarentzat gaiztoa dala ere berak jodu eta bai jo ere eskerrez beti gora. Pilota berak zekarren indarra aprobetxatuz. Orain arteko pilotakadarik ikusgarriena zan dizuegu. Eskuinez asko astintzen duela pilota Armintzakoak, baina eskerrez ere badaki. Pilota goian eta atzean jartzen. Jon Torre. Orain Zabaletik eraman behar. Oiek eramaten benetan trebea da Jon Torre. Ez dira atzelari denak abilak korrika joan eta pilota eramaten, baina Jon Torre bai. Bai. Jon Torre erraz ibiltzen da kantxan. Erraz ibiltzen da, eta gauza badeko ona, beti peloti eskatu jungutzu, seinali da pelotin ganien duena. Bai haute, bai Garrido, honek diez askotan esaten du moruen, ez da, pelotari zeia, zehosek egitzen zakia. Oin, egun txarra urten, eukin, ero hona eukin, hori totale desberdinen da, ez da, baina beti pelotin ganien. Urkia. Edarra da hori. Etxuzo peloti eduen. Jon Torre eraman, ederra tantoa. Jon Torre berak ere txalo jotzen dio Urkiari. Bost pilotaka da izan ditu tantu honek, eta bostak izan dira oso ederrak. Hau, laugarrena eta azkena begira. Zein ederki egindako Ormabikoa. Ino pentsatu esan hori, Orbita bota bideuna, eta ondo Jobier peloti horre, Ondo Urkia. Ai, txapara. Bai, emeti zikentzun da. Bueno. 25 eta 26. 26, Barrido harri meudiez. Urte zaharrari agur esan baino lehen. Azken egin izuen Iriondok eta Garridok Zizkar bigarrena Danil eta Garmaren aurka jogatu zuten partidua, gogoratu 45 eta 44 amaitu zela. Keragarrezko emozio izan zen kantxan. Eta momentuz ez du emozio faltarik gaurko partiduak ere. Artekariek 1900 diote. Errazaki. Gainera, Beldarrainen zakean zerbait oso kuriosoa gertatzen da. Frontizetik metro bat gora jotzen du, txapatik gora, metro bat, eta hala ere ez du faltarik egiten. Egiten du falta, baina begira, ea berriz errepikatuta ikus daiteken tanto hori geroxeago baldin bada ere, edo bestela begira honi. Guk esatean nahiko. Bai, hortxe izan da, baina behitu nun jodu duen. Bai, txapa gain gainean jodu, txapa gain gainean eta zalantza du Beldarrain berak, falta edo buena izan ote den, nik uste garbi izan dela falta. Baina Jon Torre eta Beldarrain biak gelditu dira epaileari begira, epaileak zer erabakitzen zuen. Begira, aipatzen genizuena. Eta ikusi zuen nun jo duen pilota. Ia txapagainekoa zen. Indar ikaragarria du. Zelako sake desberdinedekien, Jon Torrek eta... Era bat desberdina. Jon Torrek arro ateratzen du pilota jartzera, hortxe zeiter dira, eta Beldarrainek eman egiten dio. Bai, eske... Jon Torrek horreta eta koaloke ja gabiz beste pelotari bat berbetan. Ez, zineraman... Zelako, edarto. Jon Torrek eta partidua dago. Bai, partidu urtxe da, urkia ondoa jokatzen, eta lehen esan du moruen, Julen Beldarrainek asartetan badago, ontsa indau, falta sake baina, oin arte bastante... Bakarra uste dut egin duela falta?
Eta hortxe daz, partiduen ganien daz. Aurretik dira. Okerrez banaiz. Lehen da biziko aldiz. Urkia eta Beldarrain. Bai, horrek konfiantzi motuzo pelotarezei, A ber. Eta indarra estarrietan artekariei. Dirua urdin dago, baina parean. Eta azken tantu hauetan ikusten ari gara zein garrantzitsua den sakea pala partidutan. Sakearekin asmatzen duenak tantoak errezkan egiten ditu. Eta arerioari eman ezkero orain Beldarrainek undari eman dion bezala oso zaila da. Gero tantoa alde izatea. 28. Torreren sakea. Urkiak eman pilotari. Eta berriro ere pilota zeruetara Jon Torrek pasatutako pilota. Hori pasatutako pilota izan da. Eta palaz ez dago eramaterik. Asko soba da Jon Torre kontra eukin sakien Julen Beldarrain bino, Zer sakia asko minkezio egin dago, Falta. Horri falta. Arriskatzen ari da eta arriskoan dabilenak. Horrelakoak ditu. Eta orain berriz Jon Torrek aterako du lehen Julen Beldarrainek aukeratu duen pilota. Hauxe da. Zauek ere antzemango diozue. Gorriek ateratzen zutena. Jone besango dugu, Hau da, hau. Babetxo eruen. Ez, kanpora joango da. Kanpora joan da. Azteneko sake bizek betxuzulako restu bototzen Urkiak. Eta horri bezarrekin txarra izaten da, ia pentsetan azte zara, bernoa, eta abitzeten honi honeta arreste behitzen uste. Eramateko zorien izan da Jon Torre. Baina pilotak frontizean ikutu eta gero kanporako bidea hartu du. Eta beraz, 30 eta 29. Piztu egintzaigu partidua, piztu. Hogeta maika eta 29. Hain itxura urdina zuen partiduak. Saso baten, hori oiziraten juna zentxe, Koldo? Zelan juntan partidue, eta zelan panteudan oin. Horretik amengo ikuslik ondo haintzen da bina pelotan. Bentzet hori izaten dabe, bos eitantu palan ez tala eze be. Urkia. Edarto. Kontorrek eraman indartxu gainera. Hori gainean da. Urkiak ezker ezateran indoen eskuinez joko du. Unda indartxu. Edarki Urkia ere. Bi aurrelaria bikain, tanto honetan ere. Hori frontiz alduko da eta orain zer. Orain ikusi egin behar zer gertatzen den. Beldarrainek eramaterik ez. Beldarrainek eramaterik ez, baina hau ere tantuko gorra eta borrokatua, ondo jokatutako izan da. Eta behar zuten, Urdinek horrelako tantoren bat, bolada txarrari amaiera emateko. 30 eta 31. Hemen ikusten da, burruka ondizien unongo dan, Oin bikusi horre hurrien zelako, hiru lau pelotas ojo da bizan. Tiruak egon direla. Ba, euruen artien. Tirua urdin parean. Jon Torreren sakea, sake luzea. Hau pilota berria da. Agian lehen ibilitakoa, baina ez orain arte. Azken tantotan zebiltena. Eta marka Jon 31. Atera du berriro ere. Jon Torrek zederki jotzen duen pilota atzetik. Undak jarri, Urkiak horrez
Bai, eta Julen Beldarrainek baietz ezaten dio. Bai, baina Beldarrain berearentzat are eta txarrago izango zelako. txarra eta gero konfiantza gitzia da ba, hori nire txarrago ez da. Eta Jon Torrek badu hor atzekalde horretan kolpe bat, pilota goi-goian jartzen duenean, goza egindako horietakoa. Ez darama alperrik Jon Torrek profesionaletan eta punta-puntan. Dagoeneko zenbat urte? Ba, urte pilotxoa atebenko duzia, Jonek, Ba, ez dakite gutxi gura bera esango dut, baina 18 bat urte, seguru. Bai. Eta mazortzi dukoz. Hortik gora agian, Garai batean Iriondo eta Torreko osatutako bikoteak beldurra eta dena ematen zuen. Gaur ere bai, Bai, gaur bai. 33 eta 31. Pilota barruan bada tanto. Eramaterik ez, Urkiak. Eta hor ere ez dakit, zalantza gelditu zaitea undak hori egin nahi zuen ala ez. Ea errepikapena ikusita zerbait argitzen zaigun. Ba, bota itzo, Bota nik uste da bortxe. Ondo urtutzo gero, ondo urtutzo. 34 eta 31. Aurretik izan dira bitanturen aldearekin. Gorriak, baina azken 6 tantoak. 5 tantoak. Urdin izan direnez. Berriro ere, 3 tantoren aldea Urdin. Torre. Hori golpe handia da. Kanpora bai, Laizter Rigerri dio Javi Alcarazok, pilota kanpora joango zela. Zarriña error maikutu duenean. Bai, zarriñen pentsu zuen, bueno, hauntxe esalik ari hartu da bilagorrizek eta, bueno, a ber, eurrea diez. Hortxe barri gazten diez bestiek. Gora. Hotel azterrean badaki, Inigo Urkiak horrelako pilotakadak ondo eramaten. Baina oraingoan gora joan zaio. Larri zebiltzan Urdinak pilota aldatu dute, guztokoa topatu itxura denez, eta 7 tantu errezkan egin dituzte. 36 eta 31. Jon Torrek gaurko partiduan 3 tantu lortu ditu sakez. Oraingoan pasa. Eta oraintxe are ginen entzuten 1000 Urdin, eta orain 200.000 dago dirua. Jon Torreren bigarren sakea, tantu honetan, eta hor ikusten da Beldarrainek duen konfiantza eza ezkerrarekin. Sake luzea izan da, Urkiak ezin hartu. Gero atera ere, agian uste baino gehiago atera zaio. Eta 37 eta 31. Nola diren pilota kontuak. Siniste zina da. Beste bat. Ez, hori bateko moduan da. Urkia harrituta gelditu da. Behante bilakoa. Pilota ustez bezala atera zaiolako. Eta ikusi ezazue. Eta harrigarria. Pilotak barrura egin du. Atera behar zuen orduan. 38 eta 31. Urkia gainean eta tanto. Eta zorteaz gain, trebezia ere ikaragarria izan ere nik uste Urkiak horixe egin nahi zuela. Bai, ze handik gehiago ezin izin dugu, ezin izin dugu gehiago egin, da ondo, tutzo. Baina hori deki esaki barri do, a ber, Julenek asartetan duen. Zake ikaragarria erantzuna ere egokia.
Urkia eta unda. Urkia irabazle orain honetan. Hor da burruki euren artien hor. 33 eta 38. Eta orain harrigarria bada ere, Beldarrain bera joan da atzeko gelatxo txiki horretara. Normaldean hori Jon Torrek egin behar zuen arratsa mozteko, baina ez. Kantxan da eta sake egiteko pronto. Hogeita emeretzi eta 33. Beldarrainen sakeak hori du. Indarra hundia nola daraman eta azpi-azpitik nola doan. Arerioak pala jartzean nahikoa du. Pilota oso atzean jartzeko. Eta hor gainera arrotuta jetxi eginda pilota hori eta Urkiak eraman ezin. Hau sakea da. Ondo Beldarrain. Eta ondo eraberean Beldarrain. Eta zuzenari nahiz izan ere zuek ez duzu ikusteko aukerarik izan, baina Beldarrainen baietz, buruarekin baietz zion Urkiari ondo egin duela, hain era berezian eramaten saiatzearekin, berak inongo aukerarik ez zuelako pilota hori eramateko, eta hori ere garrantzitsua da, zeure aurrelariari aitortzea eraman ez duen pilota hori ere, bai, berea zela, eta Bai, hori bai, baina gero beste parte batetik ikusten da ja ni partidu guztien hasinaz fijenaz ez da, eta pelota bat honi honetzu eskatu Julen Beldarrainek, hori inbideo, aunque txarto ibili, ez da galdu bier konfiantzia. Jon Torrek bai, Jon Torrek eskatuko dau. Ja, nik ustote apurtxo bat, lotzatute eta dana deu Julen Beldarrain, ez da atrebidu ez erekin. Orain bai. Orain berea zen. 34 eta 40. Eta egitekotan oraintxe egin behar dute. Errezkan mordoka bat. Txapelketan bigarren garaipena lortu nahi badute. Eta horrela ez. Beldarrainek zoruari begiratzen dio, baina ez dakit nik hori zoruaren errua izan den edo berea. Eta zakez lau falta egin ditu. Asko xamar. Asko xamar berentzako, egin behinduz, ez da? Inere bai. Utzion, hori ez dago eramaterik. 35 eta 41. Gogoratu 45 dugula partidua. Gaur hemen garaipena lortzen duenak. Final aurrekotan tokitxo bat izango du. Artekarien oiua, 1000 €. Hori da pelotazo darra, pentsot, lehengu mundu bela darrana. Baina Jonek horrelakoak asko eramaten ditu berriz ere frontizera. Bai. Geur, atzobe, eroa besan pelota batzuk, ikusgarri baina, Ez dio kalterik egin Jon Torreri urte berria hasi izanak. 42 eta 35. 36 orain. Eta unda, kexu da. Ustez eraman beharrekoa edo, izango zuen. Baina neko pilota txarra zen. Ezker Orman irrizt egin duelako. Ezin da esan, ez da, nos dan Txunduzu hori. sasoi, 1040.000. Ba, hartu hori. Hartu, matematek. Eta matematek hartzen badu da etorri jela bueltie gero. Norbaitek hartu badu, ez du lasai ikusiko partidu bukaera.
Berrogeita hiru eta hogeita hamasei. Izan dute bitanturen aldearekin 31 eta 29 partidu irabazteko itxura. Urkiak eta Beldarrainek, baina errezkan zazpitantu egin dizkiete arerioek eta antxe utzi da partidua. Urkia, zeikoa dut arditik, Undaren eskerra ederra pilotaka da. Ederra benetan pilotaka da Undarena. Indartzu, eskerrak hormatik, dana. Eta azken urrena lortu dute. Bakarra falta beraz. Undak eta Torrek artekaria lasaitu dira. Eta azken horixo falta. Bederatzi egin beharko lituzkete errezkan. Berante bilekoak eta errenteriarrak garaipena lortzeko. Lehen da bizikoa, oraintxe lor dezakete. Jon Torre 10 kuadrotik, eman dio ba. Eta jo ondo indo, Ondo indo, Gozatu egin du. Erdi Baina gora guantzaio. Beti izan da pilotari Lireña. Eta begiren nun gelditu den. Hortxe katiaturik. Propillo, ez zuten bela botako, baina aratxe joan da ba. Urkiak atzera, hori ez dago eramaterik. 38. 38 eta 44 eta orain garbi dago Beldarrainek txikitzera aterako duela. Bai edarki jarri ere pilota. Bai, kontu ze bideo lehenko sakia. Hortxe, sake bideoz. Apurtxe, horatxu, hortxe. Luzeegi. Eta orain Beldarrain kapaz da, gai da, bai tanto egiteko eta baita falta egiteko ere sakez. Bai. Honek emango dio bigarrengoan ere. Ondo tera du. Undak erantzun. Jon Torrek ere eskatu Undari. Beldarrainek eraman, Undak partidua buka dezake, ikus dezagun, Beldarrain eta alaxe da, bukatu egin du. 45 eta 28. Horixe azken emaitza. Eta azken txampan hautsi da partidua, baina oso momentu politiak izan ditu. Bai, nizazo baten petzeko naben, horro eta meika eta beratzi hundi zenien, ja hartu da bila, ez da, gorrezek partiduko birie, baina barrido torri diez euren jokure, eta esango nuke izin be, zera, ez da, Julen Beldarrain, gehitxo fallo dau, sakien bela lausak errazak fallo indauz, eta hortik junta partidu apurtxo bat, urdineko hartu jatu dabe, atakin ondo hunda, eta defensan, Jon Torre oso dartu onda. Beraz, partidu irabazita, Undak eta Torrek, bi partidu jokatu eta biak irabazita izango dituzte, Izausti eta Ibarra 31an utzi zituzten. Eta hoxi izango dute, nire kontuak zuzen baldin badaude, bigarren garaipena, eta hauek ondo daude. Egoteko ere, eta hortxe dituzue partiduak eman dizkigun datuak. Aurrelarin arteko norgehiakor ez egindakoetan, Beldarrainek 12 galdu ditu eta Jon Torrek 4 besterik ez. Hau etxeek partiduko azken pilotakadak. Hau aurretik egindako tantoa da. Hortxe, aurrean utzitakoa, da heldu ezten ura.